Hilabete honetan Elizbarrutia Jesusen bihotzarekiko jainko zaletasuna biziko du egunero mezak, 9 katedralean eta hainbat jardueren eskutik. Ostiral honetan esaterako hilak 13, arratsaldeko 8etan, Kristobal Alfones jesuitarekin abestutako otoitza ospatuko da jesuiten elizan. Jesusen bihotzaren ospakizunen baitan mezak, adorazioa, prozesioa eta familien sagarapena ospatuko dira. Bide batez, gogorazten dizugu elizagipuzkoa.org-en eskuragarri duzula Fernando Prado gozainaren idatzea. Hau da, oroimena bihotzean. Joan den igandean 112 heldu jaso zuten sendotzaren sakramentua Artzaionaren katedralean. Ospakizunean Fernando Prado gozaina buruzela Gipuzkoako hainbat herritako fededunak bildu ziren. Batzuek lehen jaunartza ere jaso zuten. Urrats garrantzitsua euren fede bidea bete-betean bizitzeko. Kuriaren eguna ospatu zen Arantzazuko santutegien, hau da, elkarbizitzarako eta langileen lanagatik eskerrak emateko jardunaldia. Meza Fernando Prado gotzainak ospatu zuen eta oparia jaso zuen apaiz lanetan 25 urte bete dituelako. Bildutakoek egunari anaitasunezko bazkari batekin eman zioten amaiera.